zaude gau berezi hau musikaz bustitzeko prez. Eta gurekin ditugu, guazeneko lagun eta aktore guztiak, Txalo Beroak! Eta nola ez, luxuzko gonbidatuak, Xavier Zaldiak! Xavi Kamarero! Josune Arakizain! La Oreja de Van Gogh! Xavi Solano! Alex Tardu! Ane Segoye! Fermín! Iñigo Egure! Gorka Regi! Gorka Sarriegi! Eta María Amorategi! Bueno, ikusten duzue giro aparta gaurkoa! Leire, zer prestatu duzue gaurko gau berezi honetarako? Bueno, gaurkoa sorpresa. Eta bintzat, oikoa ez zana gure normalen atatzen genetan, oikoa ez zana. Beraz ez duzu ezer aurreratuko? Ez. Bada ez bada. Horretziko dugu, horretziko dugu. Misterioa. Bai. Xavi, zuk bertxio berezi bat prestatu duzu ez? Bai, bertxio berezi bat, ez nahi beltzana besti bat, guazenekoakin, oso bertxio politia. Soinu eta guzti, oseak, bueno. Ederki. Inigo, aurrek urtean bezala zerbait gorri eramango duzu azpian, ez da? Ba, bueno, ja, aurton, etorren az, prepaez, eh! Nik bada ez bada urten goitxi bera gorriz etorri naiz, eh? Itzartu dizut, inigo. Kendu bestote zeingo, urte guztien. Osondo. Bastalan. Osondo. Fermín. Zerbait izateko? Bai! Black is beltza! Black is beltza! Una ikusten duzuen moduan, dantzatzeko eta abesteko prez ditugu gure gonbidatu guztiak. Beraz, prez bazaudete, zoazte kamerinotara eta jarraian hementxe jasoko zaituztegu. Bai, ekipo? Bai. Osondo. Bai, a ber. Bai. Afaltzeko zeuser erongo gazta. Hori! Barkatu, baina afaldu dugu dagoeneko. Goze zara, Alex, benetan? Martín, ikuste zerbait egin desan egula. Martín, bai. Beti bezala zure esanetara. Eskerrik asko, Martín. Torri, hemen erabotzen. Bai, jende pio. Derantzako nitziko da. Bai, ba, dena prez daukat, hor atzek aldean, eta zuzerek esango lukeen bezala, ba, very perfect, very much, thank you. Beraz, nireko bazatuzte, erango zaituzte, eta zu, ba, continue. Ok. Thank you very much. Hala, gero arte kuadrilla, eskerrik asko. Eta urtea, ondo baino beto azteko, az dadia musika, urte berriko, atarian! Horen berriz azte gara, pozik beti gazte gara, Zartzeko zure barnean Nire naia txikia da Anitu ezagun deno La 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 Beti gazte gara Bizitza Betetzen abo
etorri dena kuadrilla, etorri dena nerekin erabotxera. Bueno, hain bai, eskerrik asko eta txalo bero bat, Ariz Mendiola, Beñat Iturbe, Oian Moreno, Miren Arrieta, Ainhoa Larrañaga, Iker Villa, Asier Burgete, María Redondo eta Joldi Beristain entzat. Aizue, urte berria, baina zuek olatuaren aparrean jarraitzen duzue. Miren? Bai, egia esan oso pozik gabe, zeren urteak aurrera doaz, eta betian jarraitzen dute ikusleek beti bezakit. Guretzat, poza handia egia esan. Ateatzen dan bakoitzean, ba, jarraitzutelako denek ikusten, eta hori horregatik egiten dugu azken batean, ez? Orduan, ba, plazera handia guretzako. Ainhoa, esperientzia hau kristona behar du izan, ez da? Bai. Nola bizi duzuzuk? Ba, lehenengo pentsatzen zorteduna gehala denak, hori lehenengo puntua. Eta, ba, esperientzia hau bezala behin, baino gehiagotan errepikatuko inoiz. Eta hori aprotxatu beharra dagola. Topera disfrutatzen, ez da? Bizitzako arlo guztietan. Orduan hori. Eta berriek, nola bizi duzu, Maria? Ba, energiaz beterik. Eta orain nola idan gelditzen, ni nau superpozik. Ze oso ondo pasadet eta ida dana ikusten telebistan superondo. Asi que oso oso pozik. Eta Aritz, emon egorta gero zer egingo duzu, eh? Etxera joan, kolakautxu betein. Ja. Bueno, gero orduan, gerokoak, ez da, Aritz? Bai, kontatuko iz. Eta Asier, nola eramaten duzue kaletik jendeak gelditzearena, argazkiak eskatzearena eta hori guztia? Ba, oso ondo. Mundu guztia oso jatorra da, baiet. Bai. Jolik aiet dio. Jolik ez dago, baiet, bai. Eta hori oso pozik, oso gustora. Baina gure bizitza jazain relax, baina ondo. Piskat, aztoratuagoa, ez da? Bai, baina ondo. Oso ondo. Bazken urte hauetan oso ezagun egin den beste bat dator orain gurera. Untza taldeko Josune Arakistain! Estoy
Josune, gabon. Gabon. Urte betrion eta ongi etorri berriz ere gurera. Bai, eskerrik asko. Ondo zabe? Oso ondo, eskanekatuta. Bai. Nola joan da 2018a, konta iguzen. Sondo, sondo, bai, sondo, bai. Disko berria atera egu, Durangon orkestu berri eguna, Xile maizena duna, eta musikalki, ba, oso ondo, oso ondo. Beraz, 2019an, topera ibiliko zarete, kontzertu pillo bat, imaginatzen dut. Batean eta bestean, eta bai, bai. Ongi aurkezten da urtea, ez da? Oso ondo. Eta zuri ere galdera berdina egingo izut. Hemen dikatera eta nola ospatuko duzu? Bueno, igual dana ezin da esan, ez? Bueno. Zeo zer, pixka bat. Eta normalean Josunek nola ospatzen du, alako gau bat. Bale, lehenko familiak inegoan naiz, eta bueno, horrengo, guain, lagunen ahongo naiz, eta hortik aurreako aia bakoitzak. Eta parranda politia botako duzue, ez da? Oso ondo. Bai, Josune, mila esker, plazera izan da. Eta zoi ere, bai, eskerrik asko, txalo bero bat! Tira, pasaden urtean, aitortu nizuen bezala. Black East Beltza, gure erua, heldu datxo! Black East Beltza! Aixo, Fermin! Hey! Black East Beltza! Ja, Black East Beltza, bai, argi geratu zaigu, bai. Baina zurin ezerbait garrantzitsua daukat esateko! Bale, ba, bota, zer? Black East Beltza! Bale, bale, oso ondo, Fermin, baina badakitu... Ikusi pelikula, entzun diska, irakurri komikia, eta ikusi irakusketa Black East Beltza! Eta zerbait gehiago? Ah, bai, kamiseta dazkau, 20 eurotan. Black East Beltza! Merchandising ere ekarri duzu, Ederto. 20 euro, zuretzat zenbat nahi dituzu. Bueno, ez dut kamiseterik nahi, eskerrik asko. Gero zago akaso. Amabost euro. Ikutu, kotxon, kotxon. Eskerrik asko, Fermin. Gero arte, Fermin. Venga, bueno, gero arte, Black East Beltza. Eskerrik asko. Eta orain bai lagun bat aurkezteko txanda heldu da. Telebista aurrean zaudeten gehienek bagoaz saioan ikusiko zenuten, ziur nago bai. Baina orain urte batzuk Sugan taldeko abeslaria izan zen. Eta urtengo Goazen denboraldian maiz entzuten ari garen abesti bat sortu zuten. Bera, Maria Morategi da, eta abestia Zarena zarelako. Eutsi burroka bakarari, izatera heltzeko, zarena zarelako, utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatu oki ezazu. Zuk zeure kabia hornituz, izmerketa txiro ezat, baten eman buruari ez zinori zeuri beti, zuloan topatzen, barnetik ateratzen, zeharka itzulikaga, rasika. Eutsi borroka bakarari, izatera heltzeko, zaren azarelako, utxez bakar bat gehiago, nagusitu zaitez, zure lekua baduzu, bermatu lotu, bilatu auki esegi, zuzen bidetzean, gatu dizugu aurrera jarraitzeko atzera ez begiratzeko egunez egun ziur nahi ura ikusten dugu ez arduratu irten biderik ez badu Meri, meriz!
Zatozona, zatozte. Bueno, beti bezala. Gabon, urte berrion, tagoz horiek guztiak. Beti bezala, ederra izan da, zuentzutea berriz ere, zer moduz? Osondo pasatu dut. Bueno, dantza ez nekin osondo ez dakit barik dudan. Ke ba? Baina, bueno, saiatik. Nik bez, Maria. Bez, las, las. Gozatu dugu zuekin, benetan. Nik ere gozatu dut. Bueno, urte berria, proiektu berria eskuartean, bai. Matilda, badator, azkenean Matilda. Badator. Kontatu, kontatu. Bueno, ba, atera dugu ja epe bat, sei abestikin, bai. Hasi geha pixka bat aurkezten, bai. Pixkanak hauaz, baina benetan oso pozik gaude Matildarekin. Ze ondo. Bai. Niko indik ez duten zun, baina zuko irrikitan gaude. Bai. Bai. Eta zuzenen ikusteko ere bai, ez da, jongo gara, ez da? Bai, zuzenen bai. Ikustera. Espero dut. Eta zuri ere, galdera berdina botako izut. Hemendik atera eta nola ospatuko du Maria Molategik? Gabonzarreko gaua? Egia do gezurra. Egia. Egia. Familian gaude, kontatu egia, venga, ba. Bueno, aterako naiz lagunekin, zerbait hartuko dut, eta, bueno, ba, eta eguzki ateratzen denean, ikitsiko naiz nire etxera. Ederki, goizuek ere bai, ez da? Bai, bai, bai. Goizan goiz etxera, ez da? Txintxo, txintxo, goiz bai. Osondo, Maria, eskerrik asko, eta zui ere bai, eskerrik asko, baina! Txaron, txaron. Oberena amairrako gordetzen dut, eta. Abergota. Aurten ere, bagoazen ikusiko zaitugu ez da, Maria. Noski, ba, galdera hori dekan hemen gordeta. Claro, beraz, bertan batuko gara, ez da? Bai, bertan ikusiko gara berriro. Maria, eskerrik asko. Mila, mila esker. Eta irukote, zoi ere bai. Eskerrik asko. Oso emanaldi berezia daukagu orain. Urtarri honetan, bostean zehazki, 10 urte beteko dira Goazen filma estreinatu zenetik hemen, ETV baten. Hori ospatzeko, pelikula hartako abesti bat ekarriko dugu gurera orain. Eta gainera, horretarako, normalean euskaraz abesten ez duen talde bati emango diogu ongi etorria. Gurekin daude La Oreja de Van Gogh taldeko Leire Martínez, Pablo Benegas eta Xavi San Martín. Urte berri hon eta ongiet horri. Mi esker. Bueno, benetako plazerra da, gaur zuek hemen egotia, eh? Eskerrik asko. Guretzat ere, benetan. Tira, Aitormena, 80. Hamarkadako klasiko bat joko duzue. Zer dagoa kantu horrek? Bueno, ba, esan bezala, gure garaiko abesti bat da. Bai. Eta askotan kantatu deuna. Baino, lehenengo aldiz, eta nik uste jendearen zateza dela oso oikoa gu euskeraz kantatzen ikustea, beraz, bagen uguk ere ilusio hori. Baina ederra izango da, nik uste oso berezia gratuko dela, eta gainera, ez zarete bakarrik egongo, ez da, kompainia ederra izango dute. Beraz, abesteko prest, La Oreja de Van Gogh, eta Aritz Mendiola, Ainhoa Larrañaga, eta Maria Redondo, Aitormena! Rutinaren morroiak bihurtu gara.
ikusi zaigu gainera. Maite alden baino lehen naska gaitezen. Eskerrik asko. Leire, nola joan da 2018 urtea? Ba, oso polita. Bai? Oso polita izan da. Biran ibili geha bi urtez, bai hemen eta bai... Gau Amerikan izan zarekan. Gau Amerikan, Amerikan baita. No, no, no. Eta, bueno, bi urtez gelitxo gabe eta ja etxean. Goxo. Goxo, bai, eskertzen da. Etxera itzultze da, asko. Eta... Asko. Eta 2018 ze asmo, ze bueno, kanta berriak, diska berriak, ordu noan ja konposak eta lanetan gabiltza. Horreatik hemen etxean, goxo. Eta, bueno, gogoazkoekin, gauza asko kontatzea arrora indikan. Bai, orduan, bueno, bai. Jongo gara. Jarraitzen eta ikusten. Eta, Pablo, neri esan didate, zure seme alabak, guazeneko jarraitzen zutsua diela, ez da? Bai. Oso fan dira, bai. Oso fanak, ez da? Bai, ederki. Bueno, padrilla, izan da gozada batzuek entzutea, horrengo batean elkar ikusiko dugulakoan, ondo zeki eta sorte on. Eta txalo bere bat ere, bai, gure guazeneko lagunentzat. Artista! Eskerrik asko! Gero arte, mila esker. Barkatu, gero hau dena telebiztan ateakoa? Ba, bai. Urte berri hona, ma. Bai, barkatu, bai, arazo txoa dokat. Saldiaz berri zona etortzeko asko falta da? Ba, bai. Bai. Eta sardui? Ba, de xentere bai. Ze ba? Ba, eskorarekin bezala, pixka bat ez mutxo, hasi que... Ia botan. Gertatzen dena da, bien artean pintxo guztiak jandizkidatela. Ah, ederki. Bai, bien artean, mano. Bai, bera, kriston sakea dute bileke. Bueno, sakea, erramatea, bolea, sotamanoa, bai, partido guztia dute bien artean. Eta gainera, eskatu diate, gehiago ateratzeko. Ah, gainera, gehiago. Diru diraz bosiz, genitu diata. Eta hor daukat nik arazotxoa, zurine, ez daukadala gehiago, dena gastatu dut. Zer egin dezaket? Ba ez dakit, makinako gitarteko batzuk hartu, edo nik zer dakit, Martin? Zurrine hori ez dut egin. Ah, noski, zu punta-puntako sukaldaria zara eta ez da, horregatik da. Ez, txamponik ez dudalako. Ah, hori da arazoa! Pablo! Eskerrik asko. Ze, eskatu eta txapon, benetan? Honekin, nahikoa izango duzu. Eskerrik asko, mago. Eskerrik asko, Pablo. Bai, ez da? Ba, ez zeu zein goet. Bai, alare, mesen ez da harinari. Bai, segituko nahi zen. Eskerrik asko, bai, txalo bero bat. Hau pa, Martin, gero arte! Eta orain, urt taldeko Xabi Kamareroren txanda iritsi da. Ez gaitu inor, geldituko! Whoa, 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 wh
Norko sandu ezinezkoa da Norko nartu hori ala dela Zaila bada ez da ezinezkoa Zaila bada badago lortzea Ikasten baroinez, azkaitezen bidea egiten. Wow, wow, wow! Oso batez hasten da Indarra, eh? Kuadrilla, eskerrik asko, gero arte, txalo bero bat! Xavi, zer moduz jantzaizu, 2018a, konta iguzu? Beno, ba, abestia prestatzen egon du gara. Bai? Eta bueno, azken aldian estudioko lanak egin ditugu, eta, bueno, azte gutxi barru, ba, gure lan berria kaleratzeko asmotan, bai. 2019an aurten lan berria. Bai, laiztea. 2018an prestaketak, eta orain bai, kontzertu birari ekin godi zute. Hola, xen. Datak ikusiko itxugu laster. Laister, bai? Jaimo dugu. Baina oso laister, bai. Xavi, joan aurretik eta hemen zaudela aprobetxaturik nik mesede bat eskatu nahiko nizuke. Kontua da, zuen taldeko kantu bat eramatetela hemen barru-barruan oso zalea naiz, bulebarreko erlojua. Bai, ja. Eta galetu garri zut. Kantatuko dugu zatitxo bat, bada ere? Noski, bai? Zurekin, noski. Venga, sigera da estribillo. Bai? Venga. Venga, da. Moa? Ederki. No? Bulebarreko erlojua Kaupada kolpe tristez darrai Baina bizitzaren horratzek Ez dute atzera egin nahi La noche no quiere venir para que tú no vengas ni yo pueda ir ni la noche ni el día quieren venir para que por ti muera y tú mueras por mí. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Xavi, plazerra, guria, urte berrion, eta gozatu gara. Mila esker. Txalo bero bat! Tau bat, Xavi! Urte berrion!
Lehen esan dizuedan moduan, aurten 10 urte beteko ditu Guazenek, eta pelikularen ondoren telesaia etorri zen. Oraingoan, lehen telesaia hartako abesti bat ekarriko dugu gurera. Gozategi taldeko Nirekin abestia. Eta kantatzego, Asier Gozategi eta Inigo Goikoetxea ditugu. Eta Guazeneko, Beinat, Asier, Oian, Miren eta Maria. Está sus musuchue my tie artichu bicho bicho pero hay su bicho tristie sube bicho sale ti en nuestra su porchue sortiñe a te chumbate batean, zenbat parranda, zenbat alditan dantzatu dugun, abestu dugun, klasiko bat, ez da? Bueno, egia esan, esperientzi vital bat izan da, olako kantu baten sortzeko aukera izatea, eta egia esan,
ba, alaitasun pila bat eman digu gure bizitzan, eta oraindik ere, ba, herri-zerri ateratzen garenean, eta estenatokitara ateratzen garenean, ba, oraindik ikusten duzu nola jendeak nola erantzuten duen kantari, eta nola kantatzen duen, nola besten duen, nola dantzatzen duen, eta egiten dugu, esan, bai hori, bai, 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 oso, oso polita da. Eta galderatxo bat, zuek etzarete bizkaitarrak, orduan, emoztasuz musutxue, kantu hori nondik dato, zer dela eta? Gu genien bat musikan egilea geha, eta bueno, letrak egin zituen Jon Maiak. Aha, abitu. Eta pues, gara hartan probatu zuen bizkaitarrakin, harreketanak menperatzen ditulako, baina hori da, Nafar batek eta Gipuzkoar batek egindako musika, eta Zumaiar batek egindako letra da bizkaiaz. Emaitza bizkaiaz izan duena. Bueno. Ederto, ez? Ondo, ondo. Ederto, esperimentu politia. Esperimentu eta ni uste dute... Ederra, eta emaitza? Onda. Euskerare alakoa dalako, gure hizkuntza dalako, eta... Anitza. Herrialde guztiak elkartzeko gai dalako, eta, bueno, ba, adibide moduan, hau ere, bai. Ederra, benetan. Aizue, joan den urtean, disko berriak kaleratu zen duten, nola aurkezten da 2019a? Kontatu pixkat. Bueno... Ze asmo? Amairu kantu berrikin osatutako disko bada, hogeita zai urte dara mazkigu, eta espero ezagun, hogeita zazpigarrena ere, ba hori, Euskal Herriko hainbat tokitan jotzeko aukera izatea. Ospatuko dugu elkarrekin, seguru bai. Guzti dute, estenatokira teatzeko aukera daukagun bakoitzeko, ba, ospatzekoa dela, eta gu behintzat horrela bizi dugu, eta horrela nahiko genduke jarraitu. Ba, bai, ederki egiten duzute gora zuek, eskerrik asko, bikote, eta urte berri hon, zelo berua. Pero arte, aio. Baina, txotxo, zuen nirekin. Etorri nirekin, etorri nirekin. Zuekona, nire albotxura. Bai. Festa giroan ere, ardura handiko gai bati, heldu nahiko nioke orain, emakumeen kontrako erasoak gure egunerokoaren errealitate latza izaten jarraitzen du. Matxismoak hiltzen gaituelako, matxismoarekin amaitu behar dugu. Berdintasuna lortzea guztion ardura delako. Zaldala? Mutila, neska, ez neska, ez mutil izateak. Ez duelako garrantzirik. Eta garrantzitsuena errespetua delako. Bai kalean, etxean, eskolan, eta, bueno, gaur gauran ere, irteteko asma balin behar zuen, bueno, ez du importa, edonon, edonoiz, ez aztu. Ez, beti da, ez. Horren bai, denok zu! Denok zu! Ez neska ez mutila, zure izararen emaitza errespeta dadila. Maite ditzago
dezagun gorputzak diren bezala. Apain dezagun azara momenturo nahi bezala. Inor ez da inoren menpe, inor ez da inoren jabe. Ine maten badu maitasunik ez du. Hori baino beto egiten badakigu. Hemen inor ez da inor baino gehiago. Egin dezagun salto hemen digara dago. Eskerrik asko. Orain bai, guztion artean lortuko dugu eztainoa. Bai, saiatuko gara beintza, ta aspalditik datorren zerbait da eta bueno, gogotxo hartuko dugu 2019a, ez? Gauza bek aldatzeko. Joldi. Ba, beti dago aldatzeko aukera eta ba, ni gutxienez eta uste dut danok ez gara geldituko aldatu arte, ez? Hori da jarrera. Txalo bero bat. Hoxe, hoxe, hoxe. Eskerrik asko, mozkar. Orain bai, agurtuko zaituzte baino gehiak eta ariz zuek nerekin, gainerakoak, gero arte! Aio, aio! Torri, torri, torri. Pintxo guzti jan dituzu. Nik? Bai. Pikote, surfeatzeko ordua iritsi da prestan zaudete, eh? Era bat, ige superrondo pasegen du nik nikoaz, eta aurten, beinat animilaku. Aurten, beinat, hemen zaitugu. Bai, bai. Zez? Surfeatzeko prest. Bai, edo? Bai. Seguro? Zuekin Ariz Mendiola, Beñat Iturbe eta Deuskiz taldeko Iñigo Eiguren. Zelan! Zelan! Nora! Noi! Zundik etorko diren olatu gargoizin. Nundik etorko diren olatu gargoizin. Gorputze zatitzute olatu edo biharrak eraginde. Begiseko hitzute geiek edo desalak ziketute. Zelan nora noiz nundik etorko dire olatu gargoizin. Nundik etorko dire olatu gargoizin. Banoie autun ostiguz dire bidien erreiak aldute. Osta belanera beste sortzi ordu infernuen. Nundik etorko dire olatu gargoizin. Zelan nora noiz.
beti olatu artean, eh? Beti, Alizena. Gabon. Gabon. Aizue, nola bururatu zitzaizuen sur musika talde bat sortzea? Azaldu hori, mesedez. Bueno, egiz ezan, natural ze urte zan, batu ginen bost lagun, da danok eukindogulez zer ikusize olatuekaz eta surfe da itxosoagaz, ba natural urte taiaku, horra gaitxik. Zikote zer moduz? Bai. Gustora? Bai. Ine, berriz? Berriz? Gero, kamaratze janakatu. Vale. Zure kasuan, nola aurkezten da urte berria? Konta iguzu. Bueno, hasi gara prestatzen, hilabete daragu disko barrilerako kanta prestatzen, da nik uste dut datorren uderako, preste gongo dala. Bueno, horrendik, orduan, gelditzen da purtsu bat, ez da? Bai, pizkat, bai. Baina, 2019an eukiko dugu aukera deuskiz ikusteko? Bai. Bai? Bai. Itxoin, zurine. Ah, Fermin hortzau, de, gabon Fermin. Surfa, bera, eta, bio, zer da, oi, ze gerri da, oi, egurrezko gerri da, kote hau, ega, a ver, zue berde zuen norbe, nire zelako hor, bera, akutxeko izue. Benetan? Bai. Venga, ba. Aio, eskerrik asko irukote eta barkatu, eskerrik asko. Bai, agur Fermin, agur, bai, txalo bero bat. Eta gure Fermin, agurto ondoren, hiru neska deitu nahiko nituzke oholtzara. Miren Arrieta, Joldi Beristain eta Ainhoa Larrañaga. Irukote, hau gabon, ondo zaudete, eh? Bai. Gauaz gozatzen. Bai. Bueno, ni badakit, zerbait pendiente geratu dala zuen kasuan. Zuen abesti gogokoenetariko bat kantatu nahi zenutela aurreko urtean, ez zenutela aukera izan, baina aurten bai. Zein da kantu hori, Joldi? Bueno, ez nebeltaren sueños de color. Eta zer dela eta kantu hori, Ainhoa? Zergatik da inberezia, agian errodajean zerbait berezia gertatu zen? Bai, azkenean oso ondo pasatu genuen kanta hori grabatzen, eta zan hiru lagunen arteko musikal bat, eta uri pilo bat egin zuela gogoratzen naiz, eta oso ondo pasa genuen. Ba, aurten ez zarete kantatzeko gogoekin geratuko, ze badakizu, Xabi Solano gurean dugula, bertsio oso politia prestatu duela, beraz, zuekin, Xabi Solano, Joldi, Ainhoa, eta Miren, txalo bero bat! Dibujaban corazones, trazos de color, sueños de color. Como si fuera un bebé que se deja en la nieve. Korrezken gaua izango baliz bezala. Ta ikusten zaitu berriro, lazantzen zaitu tastiro. Korrezken gaua izango baliz bezala. Eta ala balda esaidazu, zikere badakizu. Elkarrekin ze ondo pasatzen. Eta denbora pasak, memorian zuzetatutako izte. Ez gara
berriro izango izan ginen akizaretan galutako gane. Ez zu, ez ni, ez gaude iraganean galdurik. Ez zu, ez ni, ez dugu azerik galutako gane. Dime, dime si lo sabes tú también. Dime, que quiero tener el recuerdo de lo bien que lo pasábamos ayer. Ondo, gustora, ezta? Neska hauekin, ederto baten, goza dautza dirata. Konta iguzu, zer moduzko izan da 2018-a? Ongi joan da? Bueno, bai, atope, justo bai. Disko berria atea dugu, Durangon, eta, eta oso konten, bai. Ez pilpilian disko berriarekin, ezta? Atope, bai, horribiligea, gaina, besta nene kontzertu eman genuen. Bai. Eta, bueno, oso kontentu egia esan. Izen burua, ni. Ni, bai. Zer dela eta? Bueno, ba, kontatzen dugu historio asko, badago abesti bat, ba, transgeneroari buruzkoa, eta, bueno, oso garrantzitsua irutzen zait, bakoitza bere izatea, ez, eta libre izatea. Ke importantea, eta landu beharrekoa, ez da? Dude gabe. Oso ondo. Beraz, 2019an, kontzertu desente, ukiko dituzu, eh? Bai, noski. Imaginatzen bai, dut. Bueno. Ja, badaude, ja, asko hartutak, eta, bai, gogoz, gogo handiz. Ba, bertan batuko gara. Xabi, eskerrik asko, eta neskak. Eskerrik asko zurei. Mila, eskerrik asko ere bai. Gero arte, aio! Gure horrengo gonbidatua iparraldetik dator, baina Ego Euskal Herriko abeslari baten kantarik ezagunenetariko bat kantatuko digu. Bera, Ane Txegoien da, eta kanta Benito Lertxundiren Loretxoa. Mentia lar artean aurkitzen da lore txopa aurrea ume txopa lore txoa di begira loreak esan nahi dio ume txu askan azazu jaio naiz libre izateko ta ez lotu nik ego Choak iusik, lorea ezin bizik, arantzak jendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Hortuan izango baitu, indarra eta kimina, hortuan emango baitu, ugari bedi fru. Mendian, lar artian,
eskerrik asko. Zelako politxe egin dezuten. Mil esker zuen. Benetan ederra, aurrek urtean bezala. Ederra. Konta eguzu, hemendik atera eta zer egingo du Anik? Normalki, Baionara joango naiz, lagunekin eta edango ditugu ardo batzuk. Gustora baina gustora go, klaro, oso ondo. Eta 2009an, disko berria? Bai, prestatzen ari gara, disko berri bat. Konta iguzu. Bai, koro berri bat formatu genuen eta lau kantariekin. Gazte eta profesionalak dira, eta haiekin disko berri bat grabatuko dugu. Bai, ze ona. Bai. Haizuan, bai, entzuteko irrikaz geratzen gara, eh? Laster orduan helduko zaigu, eza? Espero dut. Osondo, ba, entzuteko esan bezala irrikaz gaude. Eskerrik asko. Mire, eskerzui. Mire, eskerainitz eta urte batzera. Pero arte. Ei, zurine, zurine, zurine! Neri izan zidaten guazeneko tipu hauek osondo dantzatzen zutela, baina paketez! Ei, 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 ze pasada hor, ni bezerako bat behar dezue hor, ni bezerako bat! Zuk uste, benetan! Bai, ne dezue nik zehose erakustea, urteko dantza erakustea nahi zue, bai! Zuk erakutsiko digun zuguri! Bai, bai! Baina jetxiko nahiz horreta ikusiko duzue, baina denak nerekin dantza egite bat zue bestela, nahiz jetxiko, bale? Venga, Berlin, etorri hona baina! Bai, jetxiko nahiz, bai! Venga, ba! Nola gustatzen zaion tipo honi protagonismoa. Ei, ei, egingo dugu dantza, wau, revoluzionarioa, wau, ei, suiz, suiz. Nola? Suiz, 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 suiz. Horri zuk asmatu dezu ez da? Ba, neria da, ez da zu ezagutzen, modan jarriko da. Ei, denan nerekin dantzateko zuen, bai, eh? Bai. Bueno, baina, itxoen, erakutsi ez da? A ber, ya, hanka zabaldu, hanka zabaldu. A ber, eh, darain. Suiz, suiz. Venga, oida, eh? Bakit oso zaila dala, baina zaiatu. Zantzan, a ver, publikoa. Publikoa, publikoa ere bai, venga, etxerde bai. Venga, utzi polboro ya. Hau inkar, izeko lan. Suiz, suiz, suiz. Eh, ba, eh. Vale. Guau, increíble, guau, revolucionario, guau, guau. Listo está, listo. Bueno, suiz, suiz. Eh, black is pizza, ey. Ey, no izan ere txanda. Zure txanda gero helduko da. Ah, bale, bale. Bai, gero helduko da, bai, listo, ez da. Sui, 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 sui. Listo, sui, sui, bai, bai, bai. Bale, bale. Oso ondo, paketez, venga, arte. Agur, Fermin, kuadrilla, eskerrik asko, gero arte, bai, eta barkatu, barkatu. Asier, eta hoian? Bai, bai, zuek agur, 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 agur. Asier eta hoian, etorri norekin. Zer moduz? Oso, ondo. Ondo? Ondo, bai. Gaua, ondo doa, ez da? Bai, ez primera, bai. Primera. A ber, konta jazue, ze de Montre gertatzen da basakabin beti zigortuta zaudetela? Ba, a ber, gauza, batzutan juten gara frontoia garbit margotzea. Garbitzera ez dituzte, garbitzera ez dituzte. Gero sota garbitzea hori, bai. Baina dena zuzenen errua. A ber, barkatu basit, baina beti Markelen errua da. A bai. Bai, beti, beti. Ja. Bueno, eta gozatxo bat, zuen bizitza normaletan, holako azarete? Oian! Asier? Ezer? Nien izan deratzen. Amatxo hori galetu barko diogo. Ja. Bueno, bikote, kontua da, aurrek urtean, sortan beretaldeko kantu eder bat abestu zen dutela, arratsalde honetan. Eta nik pentsatu dut, ba, bere momentuan funtzionatu zuenez, ba, urten ere, abestuko dugu, zeiru bitzen. Bale, ba, Gorka osartzen badago, prest. Jero, Jan, relax, Gorka nahi du fijo. Nik uste Gorka animatuko dela. Beraz, zuekin Gorka Sarriegi, Oian Moreno eta Asier Burgete. Oraingoan, zinzinatiko folk and rolla abesteko prest! Musika, zaratatxo eta guantazina Txakurra zaunka dabil, nozpait isilduko da Telefonoaren txirriñak, goizero goizero esnatzen nau Urbusa baten barruan, bizi nahiko nuke Atzoko igorra, hortza puskatzeko moduan
benetan azka maten dik utxako kola luzeak. Kaina bat edango nuke, baina medikoak galera zidit. Itxasoaren zabelean bizi nahiko nuke. Zing-zingatiko volkan rola bizitza kartzela da eta denon preso gaude. Zing-zingatiko volkan rola bizitza kartzela da eta denon preso gaude. Eta laurden, daurain dinago bazkaldu gabe. Telebista pizten dut, betiko marrazki bizidunak. Lagunekin gelditzen naiz, ordu terditxaron beharra. Menditon torraren puntan, bizi nahiko nuke. Berandago furgonetan, txorak eritaz diskutitzen. Bakoitza bere rolloan, sartuta dago barruraino. Eta orain folkan rola jotzen, nobeto sentitu noion. Zin-zingatiko kartzelak, bizi nahiko nuke. Zin-zingatiko folkan rola, bizitza kartzela da, eta denon preso gaude. Zin-zingatiko volkanrola, bizitza kartzela da, eta denon preso gaude. Zing-zingatiko volkanrola, bizitza kartzela da, eta denon preso gaude. Zing-zingatiko volkanrola, bizitza kartzela da, eta denon preso gaude. Gorka Gabon, eta eskerrik asko berriz ere gurera etortzeagatik. Plazerra beti, zer moduz? Eskerzu, eh? Ondo? Ederki, ederki, gustora etortzeagatik, berriro urteari kaixo esatea, zubekin. Eta ederki ospatzera, ez da? Ederki. Nolakoa izan da joan den urtea? Politxa? Ederra, politxa. Politxa, eta aurrekin jolasten, nire bi aurrekin, eta familiarekin, eta oso gustora. Oso ondo. Haizu, aurten, 25 urte betetzen dira zuen lehenengo diskoa kaleratu zenutenetik. Ez dakit buruan edo proiektu musikalen bat edo beste egongo den, edo ez? Momentu ez, orain, bai? Orain epe motzean behintzat ez. Orain dik ez. Bitartean horrela tartekako gauzak, deitzen didatenean, gustora juten ez. Baina bestela horrela proiektu berririk ez, orain goz. Zu gustora eta gu are gustorago. Ez da, Asier, goza da badalako kantu mitikoak berriz ere gurera ekartzea. Beraz, eskerrik asko beste bine ere, eta urte berri hon. Mila esker, bai? Eta urte berri hon. Gero hartiruk ez. Gaurko egunez, familiarekin afaltzen dugu, lagunekin ibiltzen gara, eta guztiekin abestu egiten dugu. Eta jarraian datorren gonbidatua familiakoa dirudien laguna da, Alex Sardui. Eta berarekin kantatzeko prest, Ainhoa eta Aditz. Aske, Maite! Susiri gara gu bata bestien eurrien melodi beten zuten da urrunien urbiltzen zara esan ez gabadeik edeko gu da bere sekretuek jau bizontza dire ie, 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 ie.
Eskerrik asko, Alex, Gabon! Gabon, Gabon! Zer moduz? Ondo, gustora, gustora. Gustora, esta? Ay, urte barrazieta, ba? Zure saltxan. Bai, martxan, martxan. Noski, bai, ez zaret, bai. Bueno, Alex, disko berria, Durangon bai? Topera. Nola aurkezten da 2019, konta iguzu? Hombre, ba, Durangone, zer esan duzun moduen disko handu torride, eta ba, 2019 gira barreze, eta bueno, ilusio barrezek, eta mobila barrezek bizitzeko prest, ez? Ikusiko dugu elkar orduan, holtzu gainean edo aztian, ez da? Ederki. Pozik diskoarekin orduan. Eta, haizu, disko hau, Texasen grabatu duzu. Bai, Tornelo, El Pasotik orduan dira. Eta, nolako izan da esperientzia? Oso, na, esberdine, bai, gustora. Eta nahi, txoitxo batek esan dit, aprobetxatu zenutela, Mexikora iesalditxo bat egiteko. Hala da, zer moduz Mexiko, na? Ba, Juan ondo, da etorri... Ah, ja, ez baino ondo. Nekiza, bai, ondo. Bai, handa guzti. Viva Mexiko, eh? Viva Mexiko, bai hori xe. Zaldiaz etorri, benetan, sarrera itzela, baina oinez da zure txanda. Nola ez ez? Ez, oinez da, Zaldiaz. Baina, a ber. Bai, esan. Mexiko aipatu ezu. A ber. Mexiko aipatu ezu, eta ni naiz Mexikoko embajadorea. Bai. Euskal Herrian. Bale. Eta Mexiko nun? Zuan. Han. Ederki, baina gero xea... ¡Pinche, Sardri! ¡Pinche! ¡Güey! ¡No mames! ¡La de la gana! ¡La de la gana! ¡Chingo! ¡Sabías! ¡Ándele! ¡Fermín! ¡Ze, ondo, zue, men, etorri! ¡Bai, bai, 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 muxu! ¡Eta zu, zer! ¡Horein ere eta zure txanda, baina! ¡Ez da nire txanda! ¡Ez, oindik ez! ¡A ber, baina noiz da nire txanda! ¡Ai, ze astuna zaren! Begira, gauza bat egingo dugu. Ja, hemen, lauro gaudela aprobetxaturik, botako dugu Mexiko hori, lauro batera. ¡Oh, bai, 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 bai! ¡Ongi ikuste ez du! ¡Venga, bai, zuprez! ¡Venga, ba, a ber, ema! ¡Venga! ¡Mexiko! ¡Mexiko! Barkatu,
barkatu nahi gabe izan da, nahi gabe, maitasunak indi egin ditu. Osondo atea zaigu. Fermin, plazera, beti bezala baino agur, gero, gero elkartuko gara, bale? Ezkerrik asko, aio! Eta orain bai, etor daitezela mesedez guazeneko aktoreak! Bezariak, dantzariak eta bestain bat gauza ere egiten dute. Kuadrilla, eskerrik asko, eta horren bai, Peinat eta Ibaldi berekin. Gero arte! Gero arte, gero arte, gero arte! Ibaldi, Peinat, ez dakit zuek, baina nahiak eta Julenek esian gogoko dutela badakit. Bai. Zer normalean, gure kantuak abesten dituzte, interpretatzen dituzte. Orduan ja, hemen zaudetela aprobetxaturik, ba, pentsatut, zerbait abestu dezakegula elkarrekin. Ja. Zeiru ditzen? Ni ati primeran. Joldi? Hore. Zerbestuko dugu? Zerotik. Bai, ez da? Zerotik abestuko dugu? Bai? Jada, berriz hasi nahi dut, zerotik alba daira gana ahaztuz. Urtetako zama, arindu behar dut, bizi pentsamina kanporatuz. Ez dago atzorik, oraina besterik, bizitza bakarra baino ez dago. Gaurko soilik bada, ilea askatu. Erotu gaitezen dantza ezagun. Aske, sentitu.
maia metxetan bizitzako arian orekaria bide zuzenik ez guazen idaztera mila historio zorion taksunera burua jambearrean mundua jan nahi dut nina izena izan nigan sinistu ez dago mugarik helmugak besterik bizi poza berri Bueno, eta orain hemen konfiantzan gaudela, familian, laguna artean, kontatu. Ze gertatuko da, guazenen, Naia eta Julen artea. Bakoitzak bide bat hartuko du, elkarrekin amaituko dute, benga aurreratu pixka bat. Aurreratza di badago bainat? Nik ez deterantzungo. Ah, beraz, Juldi? Hombre, ba, nik ezakit noraino irakurri dezakedan, edo ezakit erantzun dezaket. Erantzun dezake? Nik uste bai, ez? Bai, hortik bai, ez? Vale. Venga, venga. A ver, bueno, ba, berez, azken aurreko atal... Zurine, zurine! Ah, nola ez, ja, bai. Bai, Fermin, zer! Zaldiazek, zaldiazek pintxo guztia janditu, eta zukalderiak esen duztitula gehiago aterako. Noiz kantatuko dut, noiz kantatuko dut! Ai, ba, begira. Oraina bestuko duzu. Oantxe bertan? Bai, nahi duzu zen azkatu nahi zagoeneko. Bai, zuprezaude, bai, denetan. Bai, bai, bai. Ba, zuekin, zuekin, Fermin. Muguruza! Eta guazeneko laguna, gorarria! Thank you.
ez dago betiko Barre egin gogotik neskata mutiko Kantatzen dun herri bat ez da inoiziko Kantatzen dun herri bat ez da inoiziko Gorarria, gorarria, ey, gorarria Gorarria, oh, gorarria Gorarria, ey, gorarria Gorarria, oh Bat, bi, bat, bi, iru lau duen herria ez da inoiziko! Txaro bero bat Ferminentzat! Eta, kuadria, eskerrik asko. Bueno, ja, azkenean, abestu dezu, gustora geratu zara Fermin. Bueno, bakarren batek desantonatu du, uste du burketa izan dada, baina, bueno, tira. Desantonatu, benetan? Bai, desantonatu, desafinatu, desafinatu, bai, bai. Ez ez ba, eta gero dantzan, ba, bueno, makal xamar, baina, bueno. Ez ez ba. Ez dago lekutik ezin atera. Ja, hori izango da. Nik bai, zu momenture batean pixkat galduta ikusi zaitut, hori aitortu barra dakat, eh? Ba, nien ez galduta zentitut. Bai, hasta, ba, ederki. Bueno, eta maitzeko, unea iritsi da. Eta bukatzeko, emanaldi txiki bat egin nahi diogu gure Xabier Saldias maiteari. Horretarako, edor daitezela abeslari guztiak eta denok elkarrekin egan taldearen abestirik ezagunak kantatuko dugu. Loyolan, jai, jai! Javier, etorri ona, urte berri on. Ay, zurine. Zurine, Javier. Ze ondo nagoen. Javier, konta eguzu. Ze orea. Bai, goza dautxa ezta. Bueno, baina, baina, nire berrota zazpi urtean hau matia da. Bo, nire harringo nuke, baina, ja... Baina gaurrez. Malko guztia, ja, agurtu zaizkit, agurtu zaizkit. Konta eguzu, zer eskatzen diozu urte berriari, Javier? Hola, bapatean, urte berriari. Hola, bapatean, bai. Otu naiz basarrik esatezuna. Basarrik eskatzezun osasuna, pakea eta dirua. Ah, baitu. Baina, gehotan izan ustapide eta ustapide. Konformidadea, ni laurakin. Laurakin konformitzaiz. Ba, Xabier, bete daitezela zure nahi guztiak. Ezkerrik asko. Eta horrein bai, zuk agintzen duzu, beraz nahi dezunean. Asi egingo gara. Ni agindu guanu, ni agindu guanu. Venga, Xabier, prest? Bai. Venga, musika! Animo! Dein batian Loyolan, erromeria zan. Antzen ikusi nuen, neskatxaba plazan. Txoria baino bere, harinago dantzan. Urasen bai politia, hain politi bazan. Esan ion dezio, sentinuen gisa. Arekin izketa bat, nahi nuela izan. Erantzun zidan ezik, atsegin arrezan. Arituko zidara, zerrain nio esan. Aurkitu ginen ian, inorkabe jidan. Koloriak gorritu, araziz dizkidan. Kontatuko dizuet, guztia segidan. Zer esan ionetak, nolarantzun zidan. Dama politia zera,
politxea guztiz bai, baina nalare zaude, orain dik ez kongai, ez kongaite zebioak, esan zadazu bai, nizurekin ez kongu, nizurekin jai jai. Behin batian doio, eta hau izan da dena, txintxoak izan, eta bat gure zoriontsuak urte berri hon!